Bideotutorial honetan, feedbacka emateko aukera ezberdinez mintzatuko gara. Bereziki, audio grabazio baten bidezko feedbacka nola eman azpimarratuko dugu, Audacity eta Vocaro erabiliz. Feedbacka emateko hainbat aukera ditugu, izan litezke asinkronoak edo sinkronoak, aldi berekotasuna behar dutenak. Adibidez, lehenengoetan Moodleen zeregina sortu dezakegu eta feedbacka bidali, gai bati buruzko feedbacka idatziz emateko. Beste modu bat gai bati buruzko feedbacka idatziz emateko, edozein dokumentu testu prozesadorean idaztea izango litzateke feedbacka eta postaz bidaltzea. Beste aukera bat izango litzateke audio edo bideo bat grabatzea, gure ahotsarekin edo gure ahotsa eta irudiarekin, eta ikasleari helaraztea. Audio edo bideo fitxategiak erabiliz gai bati buruzko feedbacka ematea, nahiko ondo dago tentuz ibiltzeko feedbackak emateko orduan. Sinkronoei dagokienez, Skype, Google Hangout, Adobe Connect ikasgela virtuala eta abar ditugu. Skype bidez ikaslekin bideoz eta ahotsez aurrez aurre komunika gaitezke, Google Hangout erabiliz ere ikaslekin bideoz eta ahotsez aurrez aurre komunikatzeko edota fitxategiak partekatzen diren taldeko tutoretzak egiteko baliagarria izan liteke Google Hangout, baina talde mugatuak dira 10 pertsonara arte. Adobe Connect ikasgela virtuala adibidez, ikaslekin fitxategiak partekatzen ditugu, parteka ditzakegu, eta graba ditzakegu gure saioak. Gainera ez dira talde mugatuak, nahiko talde handietan egin dezakegu tutoretza hori. Guk bereziki audioak grabatzeko hainbat aukera aztertuko ditugu. Audioa grabatzeko ordenagailuan bertako grabagailua erabil dezakegu edo software bat jaitsi, Audacity motakoa adibidez, guk Audacity ikasiko dugu, eta mugikorreko grabagailua ere erabil dezakegu edo online egon daiteken aplikazioren bat, adibidez guk Vocaro ezagutuko dugu. Hortxe ikus ditzakezue guk hautatu ditugun bi moduak. Software bat erabiliz, Audacity kasu honetan, eta online eginez, Vocaro erabiliz. Horren aurretik, azter dezagun, zergatik eman ahoz feedbacka, noiz komeni da ahozko feedback bat ematea? Bereziki egokia izan liteke tentu zibiltzeko feedback bat emateko garaian, tonua eta abar ikus edo entzun litekelako. Baita egokia da, gertutasuna adierazten duelako, irakasle ikasleen arteko gertutasun hori ahotsa entzuten duzulako, ez da dokumentu idatzi batera mugatzen, denbora aurrezten da, agian askotan pasatzen dugu denbora gehiegi idazten eta ahoz erresago egin litezke kasu batzuetan. Teknikoki ere zailtasun berezirik gabe egin liteke hau modu hau. Bestalde, kontuan izan ez dagoela zertan irakasgai osoan horrela eman feedbacka izan litekela, aukeratu jardueraren bat edo beste eta harri buruzko feedbacka ahoz eman. Beraz, MP3 artxibo bat grabatu behar dugu, ikaslei feedbacka helarazteko. Adibidez, Audacity erabil dezakegu. Audacity bideo honetara joan gaitezke eta ikusten duzue sistema operatibo ezberdinetarako eskuragarri dagoela. Esaten baldin badigu artxibo berezi bat jeisteko horrekin batera, baiezko emango diogu, izan ere horrek balioko du MP3ra esportatzeko grabatzen ditugun fitxategiak. Behin programa gure ordenagailuan instalatuta, abiaraziko exekutatu egingo dugu eta besterik gabe horrelako menu simple bat topatuko dugu. Grabatzeko honi emango diogu eta grabatzen hasiko gara. Ikusten duzuen bezala grabatzen ari gara. Eteteko grabazioa pauseri emango diogu eta jarraitzeko berriz ere pauseri eta jarraituko dugu grabatzen. Amaitzean tekla edo botoi horiari emango diogu geratzeko, gordetzeko eta MP3ra exportatzeko egingo dugu exportar eta hementxe sartuko dugu, izena emango diogu eta hemen adi honekin formatu ezberdinak ematen dizkigu aukeran eta guk MP3 hautatuko dugu, gorde eta baiezkoa eman. Horrela, artxiboa izango dugu, entzun nahi baldin badugu, playri emango diogu.
Beraz, MP3 artxibo bat gure feedbackarekin badugu gure ordenagailuan. Grabatutako artxibo hori ikasleari helarazteko korreoa edo posta erabil dezakegu edo baita Google Drive bidez parteka dezakegu igo MP3 artxiboa gure Google Drivera eta beste edozein dokumentu bezala ikaslearekin parteka dezakegu. Ikasle batekin noski ez dago esan beharrik edo ikasle talde batekin. Google Drive bidez egingo bagenu, gure Google Drivera joango ginateke, hemen kargatu, honi emanez, fitxategia hautatuko genuke, eta horrelaxe igoko genuke. Behin igota dagoenean, partekatuko genuke beste edozein Google Docs arekin egiten dugun bezala. Hemen ikaslearen izena jarriz, eta bidaliz. Behin hemen dugunean, antolatuta edo antolatu nahi izan ez gero, karpeta bat ere sortuko genuke, feedback guztiak edo antolatuta izateko. Beste aukera erraz bat izan liteke Vocaro erabiltzea. Vocaro.comera joan eta grabatzeko gure mezua emango diogu honi. Baimenduko dugu mikrofonoa eta hasiko gara grabatzen. Ikusten duzuen bezala mugimenduak esaten digu grabatzen ari garela. Behin mezua bukatzen dugunean, egingo dugu klik geratzeko. Horrela, entzun dezakegu grabatutakoa, geratu, eta ez bagaude konforme grabatutakoarekin berriz egin dezakegu. Retry honi emanez. Berriz ere, grabatzen ari da, eta honi berriz emanez, grabatuta geratzen da. Behin grabatu dugunean, click here to save horri emango diogu eta aukera ezberdinak izango ditugu. Alde batetik zerbait publikoa grabatzen ari bagara, gure Moodleko ikastaroan edo gure webgunetan enbotatu dezakegu audioa, edo sare sozial ezberdinetan partekatu. Feedback pribatua bada, emailez bidal dezakegu, eskatzen dizkigun datuak emango ditugu, adibidez, nork ematen duen ipiniko dugu hemen, eta hemen oharra nahi balin badugu, feedback bat, eta hemen kopiatuko dugu ematen dizkigun izkioiek. Eta bidali. Amaitzeko ikasleari feedbacka bidaltzeaz gain guk gorde nahiko dugu, noski, eta horrela egin dezakegu MP3 formatuan gordetzeko honi emango genioke, eta gero grabatutakoa ezabatu ere egin dezakegu. Mantendu nahi badugu, hementxe dugu helbidea ezabatu nahi balin badugu, honi emango genioke. Honek ere, zerbitzu honek balio du, guk aldez aurretik grabatuta dugun MP3 artxiboren bat edo audio artxiboren bat igotzeko, eta gauza bera egiteko, sare sozialetan partekatzeko edo emailez bidaltzeko. Beraz, hasierara itzuliz, bideotutorial honetan audioa grabatzeko hainbat aukera aztertu ditugu, eta batez ere Audacity eta Vocaro aukerak aztertu ditugu. Hauxe da guztia, espero dezagun baliagarria izatea.